Horrengo soka dantzan, auzoko gazteek omendu nahi dituzte auzoko bi pertsona garrantzitsu, Diana Javier Soroa eta Maria Maritxalar. Orduan zuen zer den gure protagonistak eta gazteak egingo dute esfortzu handia zuei omenaldia egiteko. Aurrera!
pertsona asko dantza egin dugu eraekin ikasi dugu, eta beraz, 2008-2017 urtera beraien izan dira gure irakasleak. Orduan hau da, omenalditxo.